Urtarrilak 20an, Deba Itziarreko pentsiodunek antolatuta, Jon Fanok hitzaldi oso interesgarria eman zuen. Horregatik, osorik bere akatsekin ipintzen dugu gure YouTube kanalean. El pasado día 20 de enero y organizado por Deba Itziarreko Pensiodunak, Jon Fanok impartió una conferencia muy interesante. Es por eso que con sus defectos ponemos en su integridad en nuestro canal YouTube. Pizkat itxekingo den nola martxan jarri zen mugimendua, ezta? Bueno, gutxi gora bera, badakizue, orain dela 4 urte, hasi ginen mobilizazioekin. Eta helburua izan zen, hasieratik, bota behar genula 0,05. Orduz geroztik, egon gara 4 urte segituan, geldirik gabe. Eta egun hauetan, edo urte hauetan zehar, konzentrazioaz gain, egin ditugu manifestazio pilo bat, eta segurazki ekitaldi garrantzitsuna izan zen, joan den urtean, hogeian parketu, egin genuen mobilizazio eta greba orokorra urtarrilaren 30. Urte hauetan zehar, lortu dugu mantentzea mugimendu hau. Eta gaur esan dezakegu, 4 hiriburuetan, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan sustraituta gaudela, eta horrez gain, Hego Euskal Herriko 70 herritan. Hego Euskal Herriko 4 herrialdetan. Hau da, Bizkaian, Gipuzkoan, Araba eta Nafarroan ere gero eta gehiago. Zer lortu dugu urte hauetan. Hasteko, lortu genuen, ezabatu gobernutik ez etorren igoera. Hau da, 0,25. Eta zer lortu dugu? Alde batetik. 2 urtetan, 2019an eta 2020an, 2018an ja, eta 2019an lortu genuen gobernuen partetik hilotzea pentsioak urte bakoitza 1,7. Hori izan zen, lortu genuena 2018 eta 2019an. Ikusita nondik gentozen eta ikusita noraino iritsi zen urte horietan KPIren edo IPCren igoera, gu lortu genuen gainditzea pizkat urte horietako KPI edo IPC. Eta 20an lortu genuen justu IPC, hau da 0,9. Horrez gain ere, lortu genuen pizkat gehitzea alargunen pentsioa. 18 urte arte, bakarrikan kobratzen zuten bere konjugearena 154. Eta guk lortu genuen hori handitzea 1.160. Hau da, 6 puntu gehiago. Zein zan arazoa? Zer egin zegun gobernua? Alde batetik, onartu zuen hori aplikatzea, baina ikusita pensio hori, gutxieneko pensioa bajuago zela, orduan hortik atera zuten pizkat. Azken finean, 60 horrekin, iristen zirenak gutxieneko pentsiora, orduan geratu ziren, realitatean, inolako igoerarik gabe. Baina, pausu bat izan zen. Beste gauza bat ere,
gutxienezko pentsioak pizkat jaso zuten edo hartu zuten igoera pentsio orokorren, baina pizkat altuagoa izan zen. 3%. Baina hala ere oso urrun geratu ziren eta geratu diren 1.080 eurotik. Baziren beste gauza ere interesgarria zirena, aurreikusita zeon aspalditik aplikatzea hori sostengarritasun faktorea. Hori zen oso arriskutsua. Eta lortu genuen ez aplikatzea orain arte. Beste gauza bat da, orain pentsio erreformarekin adostu dutena horren inguruan. Eta batez ere agerian jarri genuen gizarte segurantzaren defizita faltsua dela. Erabat faltsua dela. Hau da, itzultzen badute, handik atera zuten dirua, beste gaietara bideratzeko, oso argi zeon, gizarte segurantzaren kutxa, ez zuela sufritzen defizita, baizik eta benefizioa. Eta horretxegatik, guretzako oso importantea izan zen hasiera-hasieratik, faltsukere hori desmontatzea eta erakustea nola errealitatean gobernua nahi badu, transparentea baldin bada, argi eta garbi gizarte segurantza sostengarria da mantentzeko pentsio publiko eta duina. Hori izan zen gehien bat lortu genuena. Baina lorpen horiek gure eskaeratik oso urrun geratzen dira. Oso urrun geratu dira eta zoritxarrez segurazki urrunakoak geratuko dira. Kanpoan geratu zen, hori da guretzako oso garrantzitsua dena, 1.080 eurokoa, gutxieneko pentsio moduan. Geratu zen ziurtatzea bizitza osorako IPC-ren igoera. Guretzako ere oso importantea zen batez ere hemen Euskal Herrian, badago jende pilo bat, langile pilo bat, behartuta izan zirela jubilatzera. Eta adina legala baino lehen jubilatzeagatik inposatu zioten kenketa batzuk oso handiak. Hau da, adibidez, gehien bat sufritzen zuen 140-hogeita-hamasei galera, beraien pentsiotan. Eta gu saiatu ginen hasi ginenetik, esaten, gutxienez, kotizatu dutena, 40 urte, gehitzeko redukzio horiek. Eta hori ez dugu lortu, naiz eta estatuko 13 komunitatetan bertako parlamentuak onartu dute, planteatu dute gobernu zentralari hori konpondu behar dela. Baina orain arte ez dute inolako kasurik egin. Behin eta berriz, esperantzak eman dizkiote jendeari, baina praktikan ez dute zer konpondu. Eta gainera, badakizuen nola 2011 eta 2013 martxan jarri ziren pentsioen erreformak. Eta erreforma horietan jaso ziren jubilazioaren adina luzatzea, 67 urterarte, horiek beteko dira ja
jubilatzeko legalmente, 2027an. Aldi berean, planteatu zuten, pentsioa kalkulatzeko ordura arte bakarrik kontuan hartzen zuten azken 15 urte. Eta erabaki zuten ordun, pentsioa kalkulatzeko izan behar ziren urte, hilabete, lusatzen 35 urtetik 25 urtetara. Horrek zer suposatu du praktikan? Orduz geroztik pensionisten pentsioak joan dira murrizten. Zer motako panorama daukagu momentu hontan behin onartuta pensioen reformaren lehen zatia. Naiz eta esan dute pausu bat aurrera zela, guztiz kontrakoa. Plan horretan, edo proiektu horretan, edo erreforma horretan, jasotzen zen, bermatuko zutela luzerako IPC-ren igoera. Baina asmatu duten trampa bat, historikoki, bai pentsioetan, bai soldatetan, aktualizatzeko, eguneratzeko bai pentsioak, bai soldatak, kontuan hartzen zen inflazioa edo IPC esateagatik, abenduaren noraino iristen zen. Orduan, kasu hontan, dakizuenez, inflazioa izan da abenduan, 6,5-6,6 hortik ari dira, segun ze zonaldetan. Eta asmatu duten IPC horrekin, bakarrik igoko digutela, eguneratuko digutela joan den urteko pentsioak 2,5. Hau da, galduko dugu 4 puntu. Hori trampa bada. Eta, simpleki, asmatu duten, jakinda, formula hori existitzen zen aspaldidanik, baina ez zen inoiz aplikatu. Bakarrik, konturatu ziren, josuz, ikusita noraino iristen da inflazioa, aplikatzen badugu dagokion zenbakia edo igoera, pentsioak altuago izango dira. Horrek ez du suposatzen hobetzea pentsioak, baizik eta justu mantentzea erosmen gaitasuna. Eta ez digute bakarrik aplikatuko guai. Ez, aplikatuko diete soldata guztiei. Orain arte, soldatak, aktualizatzeko orduan, hartzen zen erreferentzia hori. Eta ja, patronala, ez bakarrikan COE, baizik eta Confebas, esan du, hori gehiagi da. Ikusiko dugu, noraino prest gaude soldatak ilotzeko. Eta argi eta garbi esan dute, gehienez, soldaten eguneratzea izango da bakarrik gehienez 2,5. Eta ikusita, aurten, gauza bera errepikatuko da. Hau da, guai, urtarriletik aurrera, aurten, ere, aplikatuko digute 2,5. Hori da esaten dutena. Ikusiko dugu, pizkat loratzeko gauzak egiten dute. Baina hortik ibiliko da. Eta instituzio guztiak, bai mundukoak, bai Europakoak,
bai estatu espainolekoa, esaten dute, aurten ere, hau da, 2022an, prezioak 2,2 baino gehiago igoko da. Orduan, gure pentsioen murrizketa, arindu edo lehundu beharrean, gogorragoa izango da. Bestalde, zemotako neurriak hartzen dira edo mantentzen dira pentsioen reforma hortan. Mantentzen dira 2011 eta 2013 inposatu zutena. Hau da, ez dute martxarik atzean. Ez dute martxarik. Hau da, mantenduko dute 67 urtekoa, mantenduko dute 25 urtekoa kalkulatzeko pentsioak, eta kontuz, beraien planetan dago luzatzea. Are gehiago, adina jubilazio hartzeko. Eta bere asmoa da, luzatzea ere 25 urtetik 35 urte arte, kalkulatzeko, deitzen dena gaztelaniaz, el salario regulador de las pensiones. Horiek dira beraien helburuak. Orduan, panorama horrekin, eta ikusita nondik dator, gobernu batetik bere buruari deitzen diona, progresista edo aurrerakoia, penosoa da, penagarria da, hemen jasotzen dena. Eta horrez gain, ez du inolako azalpenik. Aurretu beharrean, jubilazioaren adina, lanpostu horiek betetzeko gaztekin, guztiz kontrakoa egiten dute. Gero eta gehiago luzatzen dute adin hori, eta gaina inzentzibatzen dute jarraitzea lanean, adina legala bete ostean. Eta zeintzuk dira apuntatzen ari direnak hori egiteko? Funtzionarioak, militarrak, epaileak, unibertsitateko irakasle batzuk. Hau da, oso ondo daudena, bere gorputza ez dute bat ere kontsumitu edo esplotatu, eta gaina emango diete inolako arazorik gabe, incentibo bat, jarraitzeko lanean. Eta jasota dagona hor, jarraitzen baduzu urte bat, zure pentsioak gora egingo ditue 4,4. Urtez urte. Edo bestela, segun zenbat urte emango dituzu aurrera eramaten jubilazioa, igual emango dizugu 12.000 euro indemnizazio moduan. Eta maindikan, hau ez da amaitu. Urrengo hilabetetan, planteatuta dago, eztabaida pentsio erreformaren bigarren zatia. Eta hortik ez dugu ezer honik espero. Guztiz kontrako. Aurrera joango dira. Eta hortik zergatik ematen da. Badago horatzetik, proiektu estrategiko bat. Interesatzen zaiena, boteretsu nahi, eta haien alde dauden gobernuei. Azken finean, beraientzat, importantena da, ahalik eta gutxien gastatzea, pentsio publikoetan, interesatzen zaio, gizarte zati bat, aldutenak, apuntatzea sistema publiko-pribatuetan, eta ez bakarrikan individualki, baizik eta planteatzen dutena, promozionatzea, bultzatzea, fondos de pensiones kolektibos.
hemen ezagutzen duguna EPSV edo. Eta zergatik horreki nahi dutelako ahalik eta diru guzti gastatu arlo publikoan eta diru hori bideratzea negozio pribatuentzat. Eta hor daude bankuek, hor daude aseguradorak, itxaroten, ea, harik eta lasterren, gobernua, apretatzen du gehiago pentsio publikoak, sektor bat bideratzeko sistema pribatuari. Hori da, azken finean, atxean dagona. Eta ikusita, zemotako indarra daukagu, eskerreko indarrak edo progresistak, panorama nahiko zaila da. Eta horregatik gustatu da ez dago beste remediorik. Ikusi izan bagenu, zeo zer egiten lortu genuen pizkat, nahi badugu, balazta bat jartzea nervi hauei, edo horiei, ezinbestean borrokan jarretu dugu, inolako zalantzari jarri. Eta hori da, nire hitzaldiaren lehenengo zatia. Bigarrena nahi baduzue, gaztelaniaz igual egingo. Gure mugimenduarentzat, hasieran lehenengo kezka edo arazoa izaten zen pentsioena. Baina, klaro, oain dela 3 urte edo, hasi ginen pentsatzen, josuz, zemotako arazoak jasatzen ari gara zahar egoitzetan. Eta sartu ginenean pandemiaren garaian, arazoak biderkatu ziren pilo bat. Eta ez bakarrikan zahar egoitzetan, baizik eta lehenengo arretan, ospitaletan, eta bar. Eta gure instituzioak, Osakidetza, Osasunbidea, Gasteizko gobernua, Iruñeko gobernua, esto lo que hacen es, en vez de tomar medidas serias y responsables para paliar siquiera esta situación, no hacen sino día tras día privatizar. A tal nivel que hemos llegado a una situación, todos los días podéis ver en la tele y en los periódicos, que el número de contagiados que estamos conociendo es enorme, bastante menos del que realmente hay, porque en definitiva, para ocultar la realidad, ya no hacen pruebas a todo el mundo, sino lo que han hecho ha sido, ustedes, háganse los test, ustedes confínanse, ustedes en definitiva digan quiénes son los contactos que tienen. Así nos evitamos rastreadores y tener unas cifras por delante enormes. Y nos hacen pagar los test antígenos, nos hacen pagar las PCRs, nos hacen pagar las mascarillas y nos van a hacer pagar hasta el aliento que emitimos. Nos hacen, como Juanja podía ver, cada vez más están reduciendo ambulatorios, cada vez más se están quitando los PAC, es decir, el servicio continuado de atención, cada vez más se están quitando los servicios de urgencias en los ambulatorios, y todo dirigido a debilitar el sistema público de atención y a privatizarlo, porque también es un negocio, no os cuento qué. Simplemente si os explicara que el 90 y tantos % de las residencias de Vizcaya se dice que son concertadas. Concertadas es que son sostenidas con dineros de la Diputación, que paga por las camas posibles de utilizar para atender a residentes. Todas privadas y todas en manos de gestores amigos de un partido determinado que seguramente todos conocéis, que es el que domina las 3 diputaciones. Y en Euskal Herria tenemos 25.000 personas en residencias. Y las condiciones en que son atendidas es a costa, sobre todo,
de las trabajadoras que están ahí doblando el riñón para poder atenderlas bien. Estamos viendo ahora que prácticamente en la atención primaria presenta unas dificultades de la puñeta, y en los hospitales sucede otro tanto. Hoy precisamente las trabajadoras del servicio de urgencias del Hospital de Cruces de Gurutzeta en Baracaldo, perdón, pues están reventadas, ya han hecho una concentración y dicen, es que ya estamos al colapso total. Estamos teniendo días con más de 100 personas pacientes a las que no podemos atender de momento, que se tiran horas y horas para ser atendidas, incluso para ser ingresadas. Porque, ¿qué pasa ahora? Que al estar debilitada la atención primaria o la atención por los médicos de familia, mucha gente opta por ir a urgencias. Nos encontramos con que todas las personas ingresadas por la COVID-19 pasan por el servicio de urgencias. Nos encontramos con que cantidad de gente, al no poder ser en ambulatorios, va a urgencias y esas están colapsadas totales. Y nos encontramos con una situación en la que, como he dicho, no se cuentan realmente la cantidad de personas que están infectadas, y en las últimas semanas, claro, mientras que hasta hace 3 semanas parecía que, consecuencia de la vacunación, las personas mayores conocían menos infecciones, nos estamos encontrando las últimas semanas con un crecimiento exponencial de contagios, hospitalizaciones y fallecimientos en personas de residencias, personas mayores de 80 años y también personas mayores de 60 años. Y un dato. Solo tomando como referencia los datos oficiales. La semana pasada, en la CAF, 78 personas fallecidas por la COVID. En Nafarroa, 21. 99 personas en total. Esto no lo conocíamos, iba a decir, desde la guerra del 14. Quiero decir, desde hace cantidad de tiempo. Y nadie se atreve a asegurar que con la dimensión que ha tomado el Omicron y con las limitaciones que está poniendo las administraciones, esta situación se vaya a prolongar tiempo. Para el movimiento de pensionistas, que en general somos gente, no le voy a decir mayor porque a alguna gente no le gusta, ¿no? De edad, pues somos de los más y de las más afectadas por esta situación. Y por tanto, para el movimiento de pensionistas vasco, al igual que el problema de las pensiones, la cuestión de la salud, de la vida, es fundamental. Y sobre todo para las franjas de personas que tenemos esta edad. Y por eso, una y otra vez estamos montando la bronca ante ambulatorios, ante diputaciones, ante Osakidecha, ante el gobierno vasco, diciendo, vale ya, hay que tomar medidas. Señores, dejen ustedes ya de, mirar para otro lado, dejen ustedes de ser irresponsables, dejen ustedes de seguir privatizando todo. Porque un dato, también estos días lo han hecho público las trabajadoras de residencias de Vizcaya, que son 5.000, algo más de 5.000. Dicen, es la puñeta. Se han destinado 255 millones de euros de las cajas de la público para transferirlo a las patronales del sector. No ha caído ni un céntimo para mejorar ni los medios ni las condiciones de las trabajadoras. Es un dato simplemente evidente a todas luces de la situación que estamos conociendo. Por eso, para el movimiento de pensionistas de Euskal Herria, tiene un peso, una preocupación enorme, porque queremos defender condiciones materiales de salud y de vida para todos los mayores. Y por tanto, ahí estamos. Y luego hay otro campo de trabajo que no nos es nada ajeno, Nosotros y nosotras, desde el principio, dijimos al gobierno de Madrid, al de Gasteiz, al de Iruña y a todos los grupos parlamentarios,
Si queremos asegurar una caja de seguridad social solvente, hay que mejorar el empleo, hay que mejorar los salarios porque de ahí te vienen de cotizaciones, hay que hacer que paguen más cotización los empresarios, hay que hacer aflorar todas las horas extras, el trabajo sumergido para que haya más ingresos, medidas primero elementales para que realmente haya más ingresos y no solo sean garantizadas nuestras pensiones actuales, sino las de inmediato futuro. Les hemos dicho también, devuelvan los 100 y pico mil millones que su propio Tribunal de Cuentas ha considerado que fueron desviados de la caja de la seguridad social para otros menesteres. 106.000 millones de euros. Y también les decimos, puñetes, los impuestos pagamos todos. Si al final incluso no se puede garantizar con los ingresos en una situación determinada, las pensiones derívense de los presupuestos formados por lo que todos y todas estamos cotizando para garantizar esas pensiones. Por esta razón, no solo por solidaridad, que también, sino porque tenemos intereses comunes en que haya más ingresos y mejores pensiones para vivir por el futuro, también el movimiento, dentro de sus posibilidades, pues se solidariza, se apoya todas las movilizaciones importantes que se dan por obreras, que se dan en Euskal Herria. Panorama, ahora mismo. Tenemos estas tres cosas estrellas. Lo que nos fastidian en las pensiones y lo que nos quieren seguir fastidiando, el problema de la sanidad y de la salud, el problema de los y las trabajadores. ¿Cómo se encuentra el movimiento de pensionistas vasco momentu hauetan? Naiz eta hasieran izan genuen oihartzuna pixkat behera egin du, baina arazo argi batzuengatik. Hau da, hasieran mugimenduan parte hartu zuten PNV-ren jendea, hau da, centros de jubilados edo, parte hartu zuten Komisiones Obrera pensionistak, UGT-ko pensionistak, Podemoseko jende batzuk, eta hori lortu genuenean, bueno, IPC ziurtatuta dago, noraino joan zaitezte edo nahi joan zaitezte zuek. Eta berehala, esan zuten muga hori gu ez dugu gainditzen. Ez gaude prest. Eta horregatik, ikusita zeintzuk diren Gasteizko gobernua daudenak, zeintzuk diren Madrilgo gobernuan daudenak, erreza da jakitzea, zein den sektore horren disposizioa. Eta gaina, ikusita, bai pentsioen erreforma, bai lan erreforma, sostengua izan dutela Komisiones Obreras eta UGT-ren aldetik. Haiek pentsatzen zute, behin utxita mugimendua, pentsatzen zute, hau bera egingo dutela laiztaz. Eta, klaro, keskatuta daude, zeren jarraitzen dugu jotak gure mobilizazioekin. 4 hiriburutan eta Euskal Herriko 70 herrietan. Eta adibide moduan, joan den larun batean mugitu zen jendea. 15.000 pentsionista pasata Euskal Herrian, 10.000 pasata Bilbon, baina Donostian 1.500, Eibarren 800, Gasteizen 900, Iruñan 900, Lizarran 150, Ondarrun 325, eta bar. Eta horrek zera ikusten du? Momentuz, naiz eta 4 urte segituan jarraitzen borrokan, jendea barneratuta dauka, kontzientia dela, esanez
gustatu ala ez gustatu, ez daukagu beste aukerarik. Jarraitu behar dugu. Orduan, urrengo asteotan, mobilizazio batzuk aurrikatzuta daukagu. Igande honetan, adibidez, Osakidetzako sindikatuek deitu dute manifestazioak Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan, eta pentsiodunen mugimendua hori izango gara. Parte hartuko dugu, bere siglekin, gure pankartekin, gure pañoletakin eta hori izango gara. Adierazteko, guretzako oso importantea dela. Eta gure mugimendua behin eta berriz, edozein ekimena eman da. Salatzeko zahar egoitzen egoera, salatzeko ambulatorioena, salatzeko ospitalena, hor gaude. Eta esaten ari gara, mugimendu guztiak, horren inguruan mugitzen direnei, esaten diegu. Elkartu behar dugu ekimenak, indar gehiago izateko, beldurra sartzeko instituzioi eta gobernuen daudenei. Bestela, bakoitza bere kabuzari bada, galtzen dugu indarra, galtzen dugu presio soziala forzatzeko instituzioi, eta horari gara jotake. Datorren 30ean, segurazki ikusi duzue, nola Hego Euskal Herriko gehiengo sindikala deitu ditu 4 manifestazio egiteko 4 hiriburutan, Hego Euskal Herriko 4 hiriburutan. Zertarako, salatzeko lan erreforma eta hortik datozen ondorioak. Eta datu bat bakarrik emoteagatik. Lan erreforma hortan mantentzen da PP erabaki zuena bere kabuz. Inorekin kontatu gabe. Hau da, lehen aipatu duen. Mantentzen da, erreforma horretan jaso zena kaleratzeko indexioari buruz. Hau da, antzinean, 45 egun urtez eta 36 hilabete gehienez. Hori murriztu dute, zertarako, horrela, enpresarioei ematen diete aukera guztiak, inolako arazorik gabe, edo oso gutxi ordaintzen, jendea kaleratzeko. Eta bada gai bat oso garrantzitsua dena. Erreforma hortan mantentzen da, hori esaten dena gaztelaniaz, la prevalencia de los convenios estatales sobre los convenios autonómicos o provinciales. Zer esan nahi du hori, eta zergatik mantentzen dute? Arrazu batengatik. Estatu espainolean dauden desberdintasunak handiak dira. Ezin duzu konparatu zenbat kostatzen duen bizitza Andaluzian, Extremaduran edo Euskal Herrian. Ezin duzu alboratu hemen gure borrokei esker, gure ekonomie esker, lortu dugula soldata handiagoak. Ezin duzu hori alboratu. Eta ezin duzu alboratu hemen, han Madrilen sinatzen duten sindikatuak hemen gutxiengoak dira. Eta interesatzen zaie mantentzea halako konbenioak, estatu mailakoak, bajuagoak direlako. Eta horregatik, bai estatua, bai enpresarioak, bai sindikatu horiek ere mantentzea hori. Eta horrekin
muga handi bat jartzen dute, hemen, garatzeko, nahi dugun moduan, aldugun moduan, gure negoziazioak, baldintza hobeak lortzeko. Eta gaina politikoki badago beste gauza bat atzetik. Gu, mugimendu moduan, gure mugimenduan denetari dago. Baina gehiengoa soberanista sentitzen da. Gehiengoa pentsatzen du interesgarria dela, hemen, Hego Euskal Herrian, gure gauzetaz gu erabaki lan hitzarmenetan hemen negoziatu, hemen garatu, hemen erabaki, eta mantentzen bada, dagoen moduan, lan reforman, kontu hori, prevalentzia hori, beti gure gainean izango dugu espata bat, non komisionazio behar joete, eta Madrilekoak erabakitzen badute. Legalidadea esaten duena da, estatu mailako konbenioak, hitzarmen autonomikoetan gainean dago. Akabo. Eta esperientzia badaukagu hemen Euskal Herrian. Albidez, las grandes superficies de tiendas, se rigen por un convenio estatal. Y ha traído que los salarios aquí de las superficies en Euskal Herria han bajado. Tenemos experiencias del sector químico, de algunas empresas con buenos convenios, que como a la patronal le interesaba, os tenéis que acoger al convenio estatal químico o de químicas. Abajo los salarios. Y cada vez más, esto es lo que pretenden. Y solo justo, estamos aguantando que no nos laminen más, porque aquí hay una mayoría sindical potente, hay tradición de lucha obrera, hay mejores condiciones económicas y estamos aguantando. Pero esto no significa que tengamos garantizado nada. Nada, de nada, de nada. Y fijaros hasta qué punto llega la posición, en este caso de Confebask y de los sindicatos Comisiones Obreras y UGT, que en el año 2017 se firmó un acuerdo confederal en la comunidad autónoma vasca por la que se establecía que los convenios de índole autonómico prevalecían sobre los estatales. Pero en Madrid dicen, bueno, sí, habéis firmado eso, pero si queremos, con la reforma y la ley en la mano, os podemos cascar. Por eso, entre otras cosas, el día 30, pues vamos a sencillamente participar también en las movilizaciones obreras que están convocadas, digo, por la mayoría sindical. Y también, hurrengo asteotan, badago beste mobilizazio bat antolatuta daukaguna, eta mobilizazio hori izango da estatu mailakoa. Baina ez gu subordinatzen garelako beste plataformik ez. Baterez. Hain zuzen eran, guri esker, guri mugimenduari esker, estatuko beste herrietan zeo zer mugitzen dira. Pizkat. Eta haiek bertatik esaten dikute, zuek, kanpoan geratzen zarete, dugu jasotzen, zuen babesa ez dugu zer pintatzen. Eta beste alde, gure ikuspuntutik. Zoritzarrez, orain arte, eta zoritzarrez ez dakit noraino, Madrilen erabakitzen dute dana pentsio buruz, lan baldintzen buruz, eta orduan, gustatu,
nahi badegu presionatu indar gehiagoz, lortzeko gauza batzuk, halako ekimenak gure soberaniatik interesatzen zaigu bultzatzea. Baina amaitzeko gauza bat esan behar dizuet. Estatuko beste pentsiodunen plataformekin dauzkagun harremanak oso argiak dira. Hasieratik esan genuen. Gu Euskal Herriko mugimendu bakera. Gu gure kaboz modu soberanoan erabakiko dugu noiz zuekin koinzidituko dugu mobilizazio batzuetan, eta bestalde gu hemen gure herrian zer egingo dugu. Kostatu zaie, baina onartzen. Ja, lehen, hasieran, el País Vasco, Euskadi, oain onartzen dute naturaltasun osoz, batez ere aktibistenak. Hau herri diferentia dela, hau Euskal Herria dela, aberri bat dela, eta eskubidea daukagu, gure soberanismoa, garatzeko. Horretxekatik, zalantzak entzeko. Eta horregatik, amaitzeko, aipatu dut lehen, gustatu, ala ez gustatu, Madrilen. Gaur egun, erabakitzen dira, gauza importantenak. Gaitza soziala, batez ere. Baina gu, hasieratik bultzatzen ari gara prozesu bat, gero eta gehiago, lortzea gehiago, zentsu soberanista bat. Zentsu hortan, eta ikusita zemotako gobernuak dauzkagun Gasteizen eta Iruñak. Baina hasieratik, esan genien bai Gasteizko, bai Iruñako, bai bietako autonomie parlamentarioei, esan denean, nahi baduzue erantzun, gure eskaera, gure kezkatzen gaituena, politikoki presionatu behar duzue Madrilen. Eta han planteatzen direnean erreformak atzerakoiak, kontra bozkatu behar duzue, kontra izan behar duzue. Eta ez bakarrik hori, esan diegu behin eta berriz, hemen daukazue kompetentziak eta gaitasuna komplementatzeko gutxienezko pentsioak. Eta behin eta berriz, hora ligera. Eta, lortu duguna hain arte oso gutxi da. Nafarroan, adostu zuten Nafarroko gobernua eta EH Bildu aurrekontuen inguruan, onartu zen gutxienezko pentsioa izan behar dela 800 euro hilero, 14 paketan. Nola antolatzen hori? Azaltzeko oso zaila da. IRF-ren bidez egiten da. Baina, emaitza hori da. 800 euro hilero, 14 paketan. Baina hemen, Euskal Autonomi Erkidegoan, EAJ eta PSOE ez daude pres bat ere, kantidadi horretara iristeko. Eta hemen, Euskal Autonomi Erkidegoan onartuta dago, formalki, legalki, posible dela RGIren bidez komplementatzea pentsioak. Baina ez dute nahi. Komplementatzen dute, baina oso gutxi. Eta urte honetako adostu den aurrekontuetan, ez da ezer jasotzen, hobetzeko, sikiera minimamente,
pentsioi, gutxieneko pentsioi, komplementua. Gauza bera, arlo hortan hori da planteatzen duena. Baina behin eta berriz ere, zeintzuk dira hemen dauzkaten kompetentzian osasungintzan. Bi autonomi, biak. Orduan, zein da arduradun nagusia osasunaren inguruan zuek zarete. Eta gaitasuna duzue hau hobetzeko. Eta beste bi gauzak ere planteatzen dugu. Ezinbestean ahalik eta lazerre. Transferitu behar da gizarte segurantza Euskal Herrira, bai Gasteiz ere, bai Nafarroa. Eta gauza bera ematen da beste transferentzia batez. Hau da, ingreso minimo vital. Orduan, gu behin eta berriz, hor forzatzen ari gara lortzeko. Eta emateko kutsu soberanista bat, gauza hori guzi. Eta horrela, saiatzen ari gara, konbentzitzen jende asko, jatorrizko espainola dela edo, baina lortzen ari gara, gero eta gehiago konbentzitzen, hemen posible dela, lortzea baldintza hobeak, eta saiatzen gara konbentzitzen, zuek, gu baino gehiago interesatuta zaude, herri hontan, soberania lortzeko. Ja, amaitzeko, orain arte, batasuna mantentzeko mugimenduan, ez dugu forzatu, Euskal Herriko sistema publiko propio sartzea. Ikusita, pensionista pilo bat, ez dutela ulertzen, oraindikan bere begia jarrita daude Madriden, eta batasuna hori lortzeko, eta indar gehiago lortzeko, ez dugu planteatu, zehatz mehatz, gure helburuen artean, sistema propio publiko. Baina, gure kasuan, nire kasuan, ni gaur geroan nago. Hasieratik gure helburuen artean zeon helburu hori. Eta, behin eta berriz, gure praktika sozialean, zaitzen ari gara garatzen, proiektu hori. Eta listo. Eta listo baitzeko, konklusioa ondorio importantena, borrokan jarraitu behar dugula. Eta horregatik, behin eta berriz jokatzen dugu, pentsionista gaur gara, eta ez bakarrikan hori, jotatik irabaziak. Horari gara.